Mila esker, torri zaten guztiei, hemen egiten dugu San Esteban bestetako aurretxupinazoa, zarretxean egiten dugu. Zarretxea osatzen dugun famili guztiarekin. Bizilaguna familiarrak bolondrez talde ederra duguna eta herritar guztiak. Azkeneko urtetan etortzen dira erraldoiak pixketa laitzeko, orden eskerrak, zuei eta dene. Txupinazoa botako dute, zarretxeko ordezkari bezala, bi bizilagun hauek, Benito Michelena eta Juliana Errandonea, Bitxori, Bitxoria bestegia dugu berako herritarra jardinako lanak egiten dituenak. Ez dugu inoiz izan jardina horren txukun eta horren loretsu. Horregatik eskerrak eman nahi dizkiogu eta eman nahi diogu aukerat suziria botatzeko. Eta jokin, gure gizarte langilea azkeneko ezakitzen bat urtetan egon dela hemen lanean, pues, hainbertze maite duguna eta hainbertze laguntzen dakune gauza baten eta bertzean, bera jarri zuen martxan bolondrez taldea eta kriston lana egiten dute astero eta urte osoan zehar. Joaten zaiku, pentsatu nahi dugu denbora batez, edo ikusiko dugu, eta ez durruti, eskerrak eman nahi diogu ere bai, eta aukera suziria botatzeko. Orduan, ez dakit, alkateak botako du dela zarretxeko lehendakaria dugu, botako du bertso bat, eta ondotik ingo ditugu suziriak bota. Mikro, a ver. Bueno, aitzen dena. Familia hundi bat dugu, San Jose egoitzan, langileak ta asko voluntario gizan, elkartasun handiaz ze ongi gabiltzan, momentu onak probestu behar dira bizitzan. Ederki pasa bestak ta txintxoak izan. Ederki pasa bestak ta txintxoak izan. Atzen du zait, aurten egin dugu mezenazgo soziala zarretxean pixka bat finantziatzeko gisa eta eskerrak eman laguntza eman duzuen guztiei horri esker ezingo baitzen guzti hau zerbitzu hau aintzinetatera. Bale? Orduan, bueno, esimaz, atzen du zaitela lehenago nervioekin. Bota. Txintxo hariko gara, urteroko eran, naizta egun politak ditugun aukeran, ospakizun garaian sartuzkero beran, nola moldatzen garen aldiro primeran, ongi pasatu bestak Gorazan Esteban, ongi pasatu bestak Gorazan Esteban. Nik ere solastuko dut, denen ordezkari bezala, gaude denak eskertuek eta unkituek, gonbidapen honengatik. Nik azpimarratu nahi dut paperen tartean ibiltzen naizela eta ikusita zenbait jendea heldu den Gipuzkoatik jendeak nola baloratzen duen eta estimatzen duen San Jose Zarretxeak eskaintzen duen zerbitzua. Gero eta hotzagoa eta hemen bizitzen da bertze kutsu bat. Hor azpimarratu behar dugu ere voluntarioak eskaintzen duten zerbitzua
maitasuna eta nola parte hartzen duten aktibitatetan. Duela guti egon zate tortilla txapelketa bat egin duzue, maiz bada ekitaldiek, bada animazioa, badago plaza hau, bada bizitasune. Hau da, Zarretxe dago bertako herriko ekintzetan barneratu. Zarretxeko kideak parte hartzen dute herriko ekintzetan eta ekitalditan. Eta hoi, irudia guti daunitz, eta jendeak estimatzen du pilbel. Eta nik hori nahi dut, gaur probestu nahi dut, hori azpimarratzeko. Bale? Gora batzuk, bai! Bega! Nahi martu nahi gora San Esteban. Gora San Esteban! Gora! Gora San Jose! Gora! Gora Elkarrizan! Gora! Gora berako txistulariak eta erraldoia! Gora! Eta gora jubilotekako kidea! Gora! Vale, Gora berako gaitaria! Gora langilea! Gora bera Zarretxeko langilea! Aquí se la misma patata. Venga, Elena. Bai, lagundu zuen. Hau utzi, hor dago ja pres. Bai, hor, mira, horrekin, mira. Juliana, honekin zuen baina. Imarzu bota. Baba. Zerta? Apa, Juliana! Aupa! Gora San Esteban erra, gora. Ama! Bota barru zuen kantatu? Vale, venga, pues gora San Esteban eta gora. ¡Listo! ¡Anda! Pues ya sabes, ¿no? Pisar y tener pisado, ¿eh? Ahí te botaban en su bar. Zuekin? Gora San Esteban, Villori. Gora San Esteban, a ver, estendu. Está ahí. Seguida. Dale. Pero que este no me quiere. Sí, no, Ya está, ahí va. no tengas paz, no te Bai, pasa xarra, nada. ya está, nahikoa. Ay, madre, a ver la que Oye, dice de no. atrako da. Atzeaka. Voy. Corri, Luka. Venga. Bueno, Luka tene maitia. Amartza jo bi aldiz jarraian, eh? Bi aldiz jarraian. Venga, ya está, maio. Sí, yo tengo el pequeño. Atzerak. Para que no. Ah, erraldoia entzatu dute, eh? A ver. Erraldoia erantzatuko dute eta ondotik
Desinbera, izurrite ezberdinen kontrolean adituak. Edozein izurriteren aurrean arazoak nondik heldu diren aztertu, ekintza plana sortu eta horren aintzinean hartu beharreko neurriak erabakitzen ditugu. Xagu zein arratoi hiltze tratamentuak. Edozein insekturen aurkako tratamentua. Desinfekzioak. Egurrezko egituretan zein altzarietan xilofagoen aurkako tratamentuak. Hegazti ezberdinen aintzinean egindako kontrola. Desinbera. Ibardinen biok benta. 3 solairutan banatuta jatetxea, supermerkatua, moda, osagarriak, lurrindegia, estetika zentroak, kirolak, albaitaritza produktuak eta burdindegia. Beran, Ibardingo lepoan, paisai zoragarria zinguraturik biok benta. Naturan egun batzuk pasa nahi, etorri hotel Baztanera. Bista ederrak dituzten logeletan atseden hartu. Familiendako leku paregabea, igerilekua, parkea, jardin handiak. Etxeko maskota ere etorri daiteke. Gure erretegian prestatutako kalitatezko janaria dastatu. Arrozetan espezializatuak, bertan jateko edo kanpora eramateko. Kafetegian, plater kombinatuak, razioak, merenduak, denetatik dugu. Lasaitasun bila bazabiltza bizita gaitzazu. Erreserbak egiteko deitu 948-500-50 telefonora. Elek berri eguzki panelen instalazioa, proiektu personalizatu, baimen eta diru laguntzen gestioa. Amortizazio planen azterketa. Ibilgailu elektrikoak kargatzeko puntuen instalazioa. Finantziazio aukerak, Elek berri.